Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lagunok, gaurkoan Goizueta herrira hurbildu gara. Goizueta Nafarroako iparraldean kokatzen den herria da. Zehazki Nafarroa eta Gipuzkoa mugen artean. Hemendik Urepel mendia igoko dugu, 1059 metro dituen mendia. Zehazki Leitzaren eta Urumea baiaran kokatzen dena. Hemendik 14 kilometro aterako zaizkigu joan etorri, guztira 900 metroko desnibel positiboa eginez. Hemendik Goizuetatik hasiko dugu gure ibilbidea, eta gainera, Urepel mendiaz gain, Mandoegi mendia ere igotzeko aukera izango dugu. Beraz, hasiko dugu gure ibilbidearekin. Urepel mendia, Leitzaran eta Urumea baiaren artean kokatzen dugun 1059 metroko garaiera duen mendia da. Gure hasiera puntua Goizueta herria izan da. Guztira, 14 kilometroko ibilbidea atera zaigu. Malda gogorrak igo izan behar ditugu. Mandoegi tontorrak osatzen duen mendi ertzera ailegatzeko. Eta bertatik, Nafarroako txoko ederronek eskaintzen dizkigun parajetaz disfrutatzen hasteko. Mandoegi mendia igo, eta bertatik Urepel mendira geratzen den zatia ikuskatzeko aukera izan dugu. Urepel tontorrea heldu bezain laster, Leitzaran baiaraz gozatzeko aukera izan dugu. Ibilbide luzea bada ere, mendi ertzetik eta larre handietan barna ibiltzeko ateraldi bikaina da. Nafarroako iparraldean aurkitzen diren tontor ederretaz disfrutatzeko aukera paregabea izanik. Beno, bagoaz poliki-poliki goranzko bidean. Oso gogorra egiten ari zaigu. Izan ere begira hemen Goizueta hemen azpian geratzen da eta sekulako desnibela igo dugu. Ia 3,5 kilometrotan horrelako desnibela. Oso gogorra hasierako txanpau. Baina, hemendik badiduria magalera iristen ari gara, mendiko magalera, eta hortik gero Kresterion barna pasatzea da. Beraz, jarraituko dugu. Kaixo berriz ere, gaur Urepel mendiko ingurunera etorri gara. Goizueta herriaren ingurua ikusiko dugu. Eta gure lana izango da pixkat zuen ganatzea, hemen Urepeleko inguruko ekosistemak, animaliak eta landareak pixkat ezagutzera ematea. Ongi etorriak eta ea sortea dugun. Gure gaurko ibilaldia Urumea ibaiatik hasten da, apurka-apurka igotzen doa, Urepel mendiraino. Eta hementxe Urumearen parean gaur
sekulako hezetasuna eta berotasuna nabari da. Ur emaria oraindikan ugaria da, eta hemen inguruan honako hezetasunarekin eta dagoen beroarekin askotan landarediarentzat oso leku aproposa dira. Hemen adibidez Leitzaldean, Leitzaranen, edo eta Bidasoan, edo Malerreka eta Baztanen bezala. Hementxe inguruan ikus dezakegu ur jauzi txikitxo bat. Urumea ibaiak oso bizkor jeisten den, oso maldatsua den bailara honetatik jeisten da, eta askotan euriak jario handia izaten duenean edo prezipitazio handiak daudenean sekulako igo eta jeitsiera handiak egiten ditu. Askotan egunkarietan entzunten ditugu batez ere neguaren bukaerako garaietan. Hementxe inguruan begibista bat bakarriz ikus dezakegu urritzak, aritzak, gaztainondoak, altzak, eta bestelako tamainako gaztainondoak adibidez, eta bestelako zuhaitz handi eta bertakoak diren komunitateak osatzen dituztenak. Inguruan entzuten dira garrapoak, ikusten dira orain udaren bukaerako eulitxoriak, hemen Europatik alde egiten ari direnak, eta azken egunetako ekaitzek erreka eta ibaiaren ur emaria pixkat poza ematen diote egunari. Askotan hitz egin dugu gure basoen freskotasunaz. Askotan ere hitz egin dugu gure pagadiek badutela ezaugarri bat eta dela goiko geruzetako adarrak eta hostoak hartzen dutela argi izpi gehienak. Hemen justo kontrako efektua ematen da. Goiko geruzetan dominatzen duen zuhaitza aritza da, eta ikusten da nola ahalbidetzen du argizpiak zoruraino heltzeko aukera ematen duela. Enara eta Gabi gure lankideak Urepel mendian eta honen inguruetan ibili dira, eta gu gaurkoan herri honetara hurbildu gara Goizuetara. Goizueta Nafarroa garaiko iparraldeko udalerri bat da. Iruñeko merindadean aurkitzen da eta 700 biztanle inguru ditu. Urumea ibaiaren ertzean aurkitzen da eremu menditsu batean, eta orain beraz goazen herria ezagutzera. Goizueta Leitzaldeko eskualdean dagoen udalerri bat da. Herria 7 auzok osatzen dute. Aitasemegi, Alkainzuriain, Alkasoaldea, Artikutza, Espidealdea, Goizueta, Herriburua eta Tartazu. Ustez, udalerriak zubi handi zubiari zor dio izena. Zubi horrek Urumea ibaiaren 2 bazterrak lotzen ditu, bai eta ibaiak banatzen dituen Goizuetako 2 alderdiak ere. Horrela, Goizueta izenaren esanahia goiko zubiaren lekua bide da.
Gaurkoan Josu Narbarterekin gaude. Josu Goizuetako biztanlea da. Hernanin lan egiten du fabrika batean eta oso mendizalea da. Kaixo, Josu, zer moduz? Kaixo, egunon. Bueno, konta iguzu, non gaude gaurkoan? Pues Goizutan gaude. Goizuta herri txiki bat da. Euskal Herriko zentroan da ona. Nafarroko iparraldean kokatzen da eta hori da. 700 bat biztanle hola ga. Eta, bueno, mendiz inguratutako herri bat. Aiatzeko zaila dena, baina behin aiatuta, pues hori da, oso politia eta harrigarria dena, bai. Eta herriak, ze harreman mota duka ingurunearekin eta inguruko mendiekin? Ba, pues esan dizuan bezala, pues da herri bat mendiz inguratu da ona, osea, nik uste kontaktoa beti izan du da, hori da. Bai, herritik bi pauso eman eta ja nik uste mendian gaude, osea, Ze mendi ditugu inguruan esaterako? Mendia, pues, a ber, Artikutza adibidez, finka pribatua zela Donostiko udalak ibiltzen du, ura hori, manejatzeko hori, eta gero dira, pues, Manduegi eta Loitzate, eta, bueno, Pirineotako pixko da azkeneko puntiak honea jatzen dira, bai. Eta Goizuetako biztanleek baukatu ditura mendira igotzeko eta inguruetan ibiltzeko? Bai, nik uste, parrandara itea gustatzen zaigu, baina mendiare, bai. Oso lotua da, zaiut, errexe iten zaigu guri, ez du kotxe hartuta ordu erdi bat, ordu bete hil behar, mendian ibiltzen hasteko. Gu itxetik ateri bota patu eta ja, mendian gaude. Eta Josu, zein da zure harreman pertsonala mendiarekin? Personala, pues, nik uste aitak erakutsi izan dut beti, txikitatik, izean edo gero aberekin, bai arditan eta hola pixkat baserriare atxak izaten dut, eta orduan pixkat lagunduz. Eta gero, pues, ja, haunditzen zen egin, pues, hori da, zure nahia, pues, hori da, mendi tontorratan ibiltzea, eta, bueno, bai, pixkat, bizi txikitatik, nik uste, mendiakin kontaktua. Lagunok, iritsi gara Mandogiko lepora. Hemendik, kilometro bat edo 800 metroko ibilbidea geratzen zaigu tontorreraino. Oso gutxi ia egin dugu ia desnibel osoa. Orain deskantzo txiki bat hartu eta jarraituko dugu. Hemen atzean guzti ikusten duzu bereak elkartzeko gune txiki bat dagoela dena hori, esien artean bezala, eta hor sartu dituzte animale guztiak, bai, elkartzeko danak. Ba hori, ona iritsi, lepotik eta gure bidea eskuineko aldera, bai? Ezkerreko aldean beste muino txiki bat geratzen da, eta hor Kronlets zati bat dago edo leku edo gune bat dago. Bai, baina gu pasatu dugu. Orduan gu, eskuineko aldera, tontorrera. Hementxe ikusten da nola beste zuhaizka eta zuhaitz txikitxo batzuk agertzen direla, bai astigarroak,
eta iratzeak, eta horrek ahalbidetzen du hemen Urepeleko bidean, Goizuetaren eremuan, gure mendi magaletako lehendabiziko pausoetan, edo goiko edo beheko magaletan, oraindik horrelako oihan zabalak eta bioaniztasun askoko landaredia eta animaliak hemendikan ibili ahal izatea. Orain dela metro gutxi ikusi dugu urtsintxa bat, urtsintxa gorria edo katxagorria, eta ere aurkitzen dira, oso gutxi dakigu urtsintxei buruz, gehien bat hemen Nafarroan, eta askotan edo noizbehinka ikusten dira ale batzuk, bai leuzismoarekin edo erdi txuria direnak eta melanismoarekin. Askotan oso beltzak edo oso ilunak direla. Oso zaila da hartzea horrelako karraski jale bat hemengo oihanaren barrutian, baina etortzen bazarete ikusteko aukera izango duzue zuen kabuz. Bidearekin jarraituko dugu. Urepel mendiko bidean aurkitzen ditugu zenbait landare komunitate ezberdin. Adibidez, pareta honetan ikus dezakegu baditugula arrosak, iratzeak, goroldioak, irustak, untzak. Iaia metro karratu batean aurkitzen ditugu dozena bat espezie. Fijatzen bazarete, hemen sekulako koltsoia egin du, eta honek bakarrik baka arrazoi bat. Eta dela, ez duela hotzik egiten, ez duela izozten, eta ezetasun handia dagola. Orain, lehorra dago, baina ez da arraroa, igual urtean 200 egunetan, hemendik txantxaka ezetasuna erortzea, eta sekulako ezetasuna nabaritzea bakarrik ukitzearekin. Hementxe goroldioak sekulako geruza egiten dute, eta bakarrik haitzak edota zurak, eroritako adarrak behar dituzte sustrato gisa. Hementxe, ezetasunaren arabera, ugaldu egiten dira, eta hemen sekulako lekua aurkitu dute. Ezetasuna, argi izpi gutxi, eta zenbait metro karratuko komunitatea lortzen dugu. Tamaina handiko espeziea da, eta hemendikan zenbait espezie ezberdin aurki ditzakegu. Bai iratzeetan, bai goroldioetan, eta bai beste belar eta landare komunitateetan. Eta hemen herrian ze giro mota daukazue? Hau herri txikia da, eta, nik uste oso erlazio berexia da. Esaten dute, gero laneko ere beti presatzen da jendea, auzolanak eta guain berriro hasi diai hori, eta nik uste elkartzeko eta laneako eta ez dolari, herri txiki izateko, hori da. Berexia da, bai. Eta betianik izan da horrela herria edo jasan ditu hainbat aldaketa hortagoetan zehar? Bai, nik uste leheno presa ainarbeko intzela 40 bat urte izango dira, eta gero Leitzako bidean oingo minak eta bazian orduan jende asko bizi zen. Nik uste haitu izan du 1000 eta piko eta bizitu izan duzian, osake pentsatu 40 urteetan ja jetxi da 700. Bai, herri txikia, baina laneko eta nola ez den hori, futuro hondik hemen, ez da hon, ate batzu, Leitza, Hernani, ate barra da. Bai, jendeak kanpora da, ez da. Eta hemen ze jai edo ospakizun dituzu? Jaiak izatu ditugu abuztu gamalauen, Jimezpera.
bai, goizutako festak, eta hor 500 tope egiten gea, bai, gero karnabalake oso beresi izaten da, zai dantza eta izaten da beti mitikoa hori, ikazkina zana menditik etortzen zana, eta hori pixkatea atezula eta neskan atzetik ibitzen zen. Gaur honi igual ez oso ongi ikusia, baina ohitura bezala da, eta bueno, zai dantzakin oso eitzen dugu karnabaletan. Eta gero feri eguna, bai, hori izaten da azaroko azkeneko larun bata. Eta nik uste aida hartzen kriston goraka da, eman do, eta nik uste, bai, egun bat izaten da, baina oso potentea, bai. Eta herritar guztien artean prestatzen dituzu hemengo jaiak? Bai, banatuta daude, udaletxeak laguntzen do gehiena, baina, bueno, diruz eta hori, baina gero gurasorok artea, gero baita ere, bai, 5 alden arten, 5 atalen arten, egiten du gehienak, herriko hori gehienak. Eta egun berezi hauetan etortzen da kanpotik jendea? Bai, nik uste Gipuzkoaldetik eta gehiago etortzen dela, baina festetan eta karnabaltan igual ez, karnabaltan Tolosako kinta baten dira orduan zunbilakoak eta ez dakizen nik uste banatzen da gehiago, baina feri egunen eta festetan bai, nik uste erakartzen duela jendea, bai. Eta inguruneak uste duzu ere erakartzen duela kanpoko jendea? Bai, nik uste asteburutan eta bai, jendea hasi da, bai. Oso paraje politia, oso bista politia, loitzatetea aiotzen bazea, ikusten dira landak, Aiako harria, Pirineoak, oso bista leku politian gaude, nik uste, puntu politian. Eta hemen herrian nabari duzue inguruetan ibiltzen dira kanpotarrak, edo etortzen dira ere inguruan ez ezik etortzen dira ere ona? Bai, nik uste gero albergeare irekia dago, eta nik uste pixkat erlazioa erakartzen dula, eta, bueno, ikusten dira, kanpoko jendea. Eta zuek inguruko herriekin ere baukazu harremana? Bai, nik uste herri txikiko jendea beti izaten da, ez da, hasiari lotxatixio bezala, baina nik uste gero behin konfiantza pixko manezkero gehi egitaen hartzen dula. Eta, bueno, leitzakokin oso ongi, hernanikokin oso ongi eramaten ga, eta aranokokin beti. Zeko izuteko eskola etortzen di umek, eta leitzako kinta hori da pike batzuk izaten txola pixko, pixko, baina, bueno, esan noa. Eta, bueno, hemen herrian zein da euskararen presentzia? Euskaren presentzia, 99,9, esango nuke, bat, bada igual ez dikina, baina ulertzen duna baita ere, baina bestera denak euskara zitzen du. Parrandan, udaletxen, osasun etxen, dena euskara zitzen du. Iritsia garaia gure tontorrera, Urepel tontorrera, bai? 1059 metro dituena. Atzean, Mandoegi mendia, 1055 metro zituena. Hori, esan dugun bezala, Mandoegitik Urepelera kilometro bat dago, eta jaitsiera bat da, eta gero igoera, bai? Ez dago askori berehala egiten den gauza da. Hemendik buelta, beste 7 kilometro ditugu guztira. Osea, beraz, gaurko ibilbidea 14 kilometro izango dira. Desnibel guztia egin dugu da, 900ko desnibela. Oso ibilbide polita da, baina oso gogorra da. Goizuetatik aldapan gora azten garelako, eta ez dago etenik, bai? Mandogiraino dena aldapan gora da. Hori bai, lepora iritsita, Mandogiko lepora iritsita, kresteirio bat edo ertz gainetik guaten garen kilometro bat erdi dago. Eta oso polita da, baina kontu zibiltzeko lekua. Beraz, honaino 7 kilometro. Eta inguru ikusten duzuen bezala, Mandoegin lainoa genukan, baina hemen Nafarroako tontorrak ikusteko aukera daukagu. Hemen iratzean, zehazki, Gipuzkoako mendiak eratuko ziren, eta gure aurrean berriz Nafarroako tontor ugari. Aurreko ataletan, adibidez Irumugarrieta mendia egigo dugu, hemen geratzen dena, Ireber mendia ere bai, azkenean
Nafarroan dauden mendi nagusiak ikusteko aukera oso osana daukagu. Bestetik beste aipamen bat, Urepel mendira hori Leitzako aldetik ere igotzeko aukera badagoela esango dizuegu, bai? Eta hemen ondoan tumulu bat ere daukagula aipatu behar dugu. Justo hemen tontorrean daukagun tumulu hau, bai? Hemen gainera hori Nafarroan eta bai Gipuzkoan aurkitzen diren mendi askoren izenak eta norabideak ditugu. Adibidez, Larrun gaur ez daukagu aukera ikusteko, lainoa daukagulako, baina hemen Larrun geratuko zen, eta beste aldean berriz Txindoki, ez, Gipuzko aldean. Beno, honekin bukatuta, gure beranzko bideari ekingo diogu, beste zazpi, orain bai, asko zerratzago, berako bidea. Puntura, Goizuetara, gaurkoan Urepel mendia igo dugu, 1059 metro dituena, baina ez bakarrik Urepel, baita Mandoegi mendia igo dugu, 1055 metro dituena. Guztira, 14 kilometro atera zaizkigu, 900 metroko desnivel positiboarekin. Beraz, ibilbide luzea eta oso gogorra da. Goizuetatik Mandoegira azkenean desnivel handia dagoelako, bai? Eta hortik, egin behar dena da, lepotik gora, kresta guztia pasa, tontorrera iritsi, eta gero bera jaitsi leporaino, Urrepeleko leporaino, eta bertatik gora. Bai, Urrepel eta Mandoegi den arteko distantzia bakarrik kilometro batekoa da, bai? Gora bera txiki batekin. Buelta beste 7 kilometro izan dira, ibilbide berdina eginez. Beraz, esan dizudan moduan, oso ibilbide polita da, merezi du. Baina gogoratu luzea egiten dela eta oso gogorra. Beraz, hemen Goizuetan bertan, ura hartu, motxila sartu eta jateko edo platanoak, edo fruitu lehorrak, edo nahi duzuena, txokolatea nahi duzuena, sartu, bai? Gaurko eguraldia guretzat bikaina izan da, eguzkiarekin irten gara, eta izan ez dugu, eta goian tontorretan ez dugu ez haizerik, batean laino pixkoa sartu zaigu, baina bestea temperatura aldetik oso gustora egon gara. Gogorazten dizut ere bai, hori, Urepel bakarrik ez dela Goizuetatik igotzen. Aranotik ere igo daitekela eta baita Leitzaldetik ere bai. Orduan, hasiera puntu ezberdinak dituela. Beraz, gaurko ibilbide honekin bukatuko dugu eta hurrengoan ikusiko dugu elkar. Aio! Hementxe, Urepeleko bidean, justo ibaiaren parean ikusi dugu pixkat baten batek aprobetxatzen duela haren etxeko zaborra botatzeko. Hau pena badaz, azkenean baditugu gure mankomunitateetako zerbitzuak eta denok badakigu gure hondakinak bereiztu eta birziklatu behar direla, eta gainera baditugula zenbait gai oso kutsakorra direla, batez ere pentsa pilak edo aparatillo elektronikoak dituzten osagaiak, zinka eta beste metal pesadoko osagaia dituzte eta gure urak asko kutsatzen direla.
Hor urtez eta urtez egon daitezke, eta hau, bueno, ez da bidezkoa egitea, gainera, bueno, harrapatzen bazaituzte, sekulako izuna jartzen dizute, baina gure ibaiak eta amildegitxo txikia izurtegi eta hondakin biltoki bat bilakatzea, ez dio gure naturari mesederik egiten eta ez da guri ere. Azkenean guk kutsatutako ur horiek askotan urbiltegietara doaz, gure urtegietara edo lur barrutiko ur iturburuetara, eta guri bueltan datorkigu. Ez da deus kostatzen bidea hau egin ordez, ahalbidetutako hondakin biltegi batetara eramatea. Hementxe, pixkat ikusten da, batzuk gure planetarengan duten ardura. Azkenean urteetan eta urteetan, pixkat alfombraren azpian sartzen ditugu gure lotxak, eta ikusten ari gara azkenaldi honetan, bai atmosfera botatzen ditugun gasak edota gure industria edo gure modu ekonomikoa eta gure biziera naturari kalte egiten ari diola eta bueltan etortzen ari zaigula. Hau izango litzateke gauza bat, baina nik uste erreza dela hau saihestea, ekiditea eta ongi gauzak egiten hastea. Naturari mesede ingo diogu eta gu bakarrik naturaren beste espezie bagara, orduan guri ere mesedegarria izango litzateke gauza hauek ekiditea. Goizueta aldean bat egiten dute basoa eta ibaiak. Hemen, justo jaitsi gara, Urumea ibaia pixkat hurbiletik ezagutzera. Urumea ibaia bada ugolde handiak izaten ohi dituen ibaia. Hemen atzekaldean ikus dezakegu nola zubitikan pasatzen diren urek, nola jartzen dituzten sekulako harrikoskor edo konglomeratu handiak justo erdi-erdian. Aldiz, alboetan, pixkat, indar hori galtzen duenean, pixkat harri txikitxoagoak uzten ditu. Orain, Urumea ibaia tranquil dago, baina jakina da moduan, hemen baiara hontan prezipitazioa erortzen denean, bat egiten dutela pendiente eta malda handietatik etortzen diren urek. Polita da ona hurbiltzea eta hemen inguruan haren komunitate ikustea ere polita da. Altzak, sahatxak, eta pixkat altuera hartzen dugun bitartean baso mistoak eta goian kudeak eta forestalaren zenbait komunitate ezberdin. Goiko eremuetan pagadiak eta azkenik soroak eta larreak. Horrela pixkat bereiztu egiten dira ekosistemak hemen Goizueta aldean. Honaino gaurko saioa. Espero dugu bertako ekosistemak eta natura zuenganatu izana. Gonbidatzen zaituztegu bisitara etortzen, Urepel mendiko eta Goizuetako ibarren bisitatzera. Aio eta mila esker. Eta
Bueno, Josu, imaginatu lagun bat etortzen zaizula ona bisita egitera. Nora eramango zenuke hemen herrian bertan eta inguruetan ere bai, zemenditara adibidez, zer egingo zenuke lagun horrekin? Pues, bueno, ez dakit, larun bako izen izango litzake, pues, mendi hueltatxo bat, pues, hola, punta politxoitako bat, pixkat, harrituta usteko, ze lekutan bizigean, eta gero, pues, hori da, herrian bueltatxo bat, badu labaderoare berrituta dago, hor, aterpetxe azpian, oso politia da, eta ero, bai, paseotxoak egiten, bidegorria bezala, pues, hor, urumearrekan, ondotikan, eta gero, pues, hori da, bazkaritxo bat, eta gero, pues, mus partida, eta parrandatxo. Eta non bazkaluko zenuke adibidez? Bazkaltzeko badaude hori da, restaurantek eta taberna badaude, asko ez dia gelditzen, baina bueno, daudenak 3, 4, 5 badaude guaindik, eta bai, Jose Guarda jatetxea, Omotza tetxea, Zubi Ondo, Mutu, bai, gelditzen dira, aukera bada ongi jateko, bai. Eta zeiak dira tipiko hemen herrian adibidez? Betikoa, ez dakit, beti, ez denatik hemen, betikoa, azken txuleta eta patatak azkenen hori, pipa betetzeko igual, baina bai, denatik jaten da, baina, bueno, ez dakit, taloare batan oitxuri izaten du urtean, bitan, irutan taloa iteko propio, gu gaztek, baina atxa eta neatxarita galtzen bai ez dute, esaten dute, taloa ni ja nazkatu naiz, nahiko ja nitxun bai, leheno eta taloa, eta betiko jana, bai, betiko, ez da hola, berexik hango izutan. Eta ez zenbat egun zuk uste duzu beharko zenituzkela zure lagunarekin bisita oso betetzeko? Bueno, hori da segun zen lagun den, ez? Laguna, guztoko ez. Pues ez dakera, nik uste 2 egunetan pixkot ikustetzula, pues gero baita ere badia, hori, trikuarri moduko dolmenak, eta ez dakiz, eta bai, maiu baratzak, eta hori beste ruta bat, beste egun bat beharko genduke hori ikusteko. Eta ruta horiek non daude? Hori daude, Arano aldea pixkat, eta bai, gero Loitzate aldea ere badaude, eta bai, beharko litzake pixkat, 3 bat egun ikusteko, izuta ondo, hola pixka gainetik ezagutzeko, bai, beharko litzazkela. Eta, juergan eramango bat zenuki gutxienez egun bat deskantzatzeko, ere bai, ez da? Hori. Bai, hori resaka leku guzitan bezala, izutan, bai. Eskerrik asko kontatu egozen guztiengatik. Eta, etorriko gara bisitan beste behin, seguru. Hori, eskerrik asko, Josu. Zueri, eskerrik asko, eta ongi izan. Gaurkoan ez dugu zorte handirik izan eguraldiarekin, baina gutxienez herria bisitatu ahal izan dugu. Eta orain saioari amaiera emateko atertu du, beraz hurrengora arte eta segurenik bueltatuko garela Goizuetara. Agur! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.